etorri magazinera gaur asteartea maiatzak 23 Iratxe Alvarez indarkeria matxistaren aurkako Iruñeko plataformako kidearekin egonen gara, hain zuzen ere udalarekin harreman gatazkatsua izan dutelako azken aldian Sanferminetako protokoloari dagokionez, eta horretaz hizketan arituko gara baita Sanferminetan egoten diren erasoen inguruan ere. Baina has gaitezen, lehenik eta behin, betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. 1707 urteko maiatzaren 23an, Carolus Linnaeus edo Linneo, suediar botanikaria eta sailkapen zientifikoaren sortzailea jaio zen. Eta 1813 urtean, Euskal jatorriko Hego Amerikar independentziaren bultzatzaile Simon Bolivar Meridan sartu eta askatzailea titulua eman zioten. 1924ko maiatzaren 23a zen, Sesben, Pesuken, 13. kongresua egin zuten eta Troskiren tesiak eta ezkerreko oposizioa kondenatu zituzten bertan. Eta 1980 urtean, Gasteiz Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburu aukeratu zuten. Goazen gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira, gaur maiatzaren 23a da astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. urteko espeleologo bat zauritu da Handian mendilerroan leize baten barruan erorita. Nafarroko gobernuak 22 milioi euro baino gehiago itzuli dizkie zerbitzugunei erregaiaren prezioa jaisteagatik. Nafarroak bizi berri plan abiatu du etxe bizitzen zein eraikinen birgaitzerako laguntza berriekin 2023 arte 70 milioi bideratuz. Pascual Rekalde hizkuntzalari nafarrak Euskaltzaindian euskaltzai oso gisa sartzeko hitzaldia irakurri du larunbat honetan eta bere jaioterrian Amaiurren egin du koronavirusaren pandemiaren ondorioz urtebete atzeratutako ekitaldian. Iruñak 5 milioitik gora inbertituko ditu Sanferminen inguruan eskaintza turistiko jasangarria sortzeko. Nekazaritza eta abeltzaintzak 5 milioiko aparteko laguntzak eman ditu, abenduko uholdek eragindako tokiko erakunden nekazaritzako azpiegiturak konpontzeko. Nafarroa berriz altxak 1521ko Iruñeko altxamendua gogoratu du Amaiurraldiari so eginez. Euskara bideak hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sarearen batzarrean parte hartu du. Pedro Salaberri margolaria 2022ko Bianako Printzia Kultur Saria jasoko du. Juan Belzunegi pintore nafarra kolorean eta zertzeladarekin sortzen dituen forma iradokitzaileen tan oinarritutako erakusketa proposatzen du. Ziudadelako labean egonen da ikusgai ekainaren 26 bitarte mater, ama materia eta sormen hermetismoa konzeptoi buruzko instalazioa. Eta ikus dezagun aste honetako agenda. Aste azkenean maiatzak 25, seietan ipuinaren ordua euskaraz Maitane Perez ipuin kontalariarekin Milagrausako liburutegi publikoan. Baitere Xabier Xubelet musikariaren kontzertua herriko tabernan 8:00. Hortzegunean maiatzak 26, ipuin kontalaria Kamixibairekin 6:00 San Francisco liburutegi publikoan. Eta Etxepare Jalgiadi Batura hitzaldi errezitalia Xabier Amurizaren eskutik, Linguae Basconum Primitiae liburuaren harira, Condestable Cibuboxen 7:30. Eta ostiralean maiatzak 27, Biba Boi antzerki ikuskizuna egonen da Dario Fo eta Franka Rameren omenez 7:30, Cibibox Sanduzelain. Larun batean maiatzak 28, Kui, Perritx Porrotx eta Mari Mototxen ikuskizuna, 10:40 Zentral Cafe Antzokian.
eta txalapartaren oinarriak ikasteko jolas lantegia piztuta euskal kultur begirada zikloaren baitan. 11:00 ordu bata eta erdietara Jus Larrotxako Zibiboxean. Eta ziklo berdinaren baitan txontxongilo tailerra 6:30 Sanduzelaiko Zibiboxean. Eta ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusiaren bidez. Trafikoko arau hausteak 167 gehitu dira COVID-ak ondoa jo ondoren. Azaltzen denez, abiadura isunak guztizkoaren 172 dira. 2021ean 128.000 salaketa jarri ziren eta 2020an berriz 70.000. IAT gainditu gabe zirkulatzea edo ura aurkakoa izatea izan zen zehapen gehien ekarri zituen arau hauste handiena. Telefono mugikorra erabiliz gidatzea 3. salaketa kausa ohikoena. Argazkian berriz Oier Sanjurjo eta izenburuan Agur Oierri garaipenik gabe. Baita ere, poliziaren porra kolpeak eta pilokatadak salaktu dituzte Vuelta del Castillon. Eta Diario de Navarran lerroburu nagusian, polizia foralak dronak erabili ditu 200 ikerketa baino gehiagotan. Erabileraren artean istripuak, aireko argazkiak edo zaintzak berreraikitzea egon daitezke. Argazki handian, Oier Sanjurjo agur esaten. Agurra porrotarekin jarri dute. Eta beste berri batzuetan, txakurren arriskugarritasuna ez da arrazagatik izango animalien ongizatearen lege berriaren arabera. Eta Gara egunkariko lerroburuan, espetxe politikaren ondorioz 38 pertsona hil direla aldarrikatu du Egiari Zorrek. Josu Reto Lazaren oroimenezko ekitaldi batean azpimarratu dute ez dituztela aintzat hartu espetxean hildako pertsonak edo gaixo atera bezain pronto hildakoak. Argazkian berriz, orkideak oroigarri gisa jarrita eta lerroburuan, Ezkabako hildakoen oroimena ez da eten. Beste albiste batean, Aralar elkarteko presidentearen hitzak, aretoetan kontrol erreala eta makinak ostatuetatik ateratzea beharrezkoa da errandu. Eta Ukrainiak lagun boteretsuak bilatzen ditu Europar Batasunan eta Davosen. Bukatzeko Euskal Herria irratia. Oierren agurrean garaipenik ez lerroburu nagusian. Atzoko porrotarekin sailkapenean postu bat behera egin dute gorritxoek eta denboraldia 10. amaitu 57 punturekin. Beste albiste batean, Saioa Tapiz Labeko kidearen hitzak. Haur hezitzaileen helburu orokorretarako onuragarria izanen da lan hitzarmen propioa. Eta azkenik, poliziaren pilotakadak eta kolpeak salatu dituzte Iturramako hainbat gaztek. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaurko temperatura igandekoa baino 10-12 gradu baxuagoa izango da. Temperatura maksimoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira leku gehienetan, apur bat altuagoak hegoaldean. Zerua lainotuta egongo da ipar partean, hegoaldean aldiz, hodeitza ez da hain ugaria izango eta tarteka ostarteak agertuko dira. Arratsaldean eta gauean euria egingo du, batez ere ipar isurialdean. Ipar osagaiko haizea ibiliko da, bolada gogorren batekin kostaldean. Bertan, mendebala ipar mendebala izango da nagusi. Asteartean euri gehiago egingo du eta batez beste 2-3 gradu galduko ditugu termometroetan. Euria bereziki kantauri isurialdean egingo du, noiz behinka zaparrada moduan. Gainontzekoan oro har euri gutxi espero dugu. Haizeak ipar mendebaldetik joko du, biziagoa kostaldean eta Araba hegoaldean. Temperatura maksimoek ez dituzte inon 20 gradua gaindituko, eta leku askotan 15 graduren bueltan geratuko dira.
eta arratsalde honetako lehenengo elkarrizketan Iratxe Albarezekin gaude. Arratsalde hon, Iratxe. Mil esker etortzeagatik. Bera, indarkeria sexistaren aurkako plataformako kide da, eta azken egunetan nahiko polemika sortu da. Iruñako emakumeen aurkako aholkularitza batzordearekin, hor egon direlako arazoatxo batzuk, elkarlanean utzi duzue, eta horren harira solastuko gara. Lehenik eta behin Iratxe, pixkat, nolabait ere letra zopa honetan ea kokatzen aldi guzun, zuen plataforma dago, udalarekin zeharreman dagoen. Indarkeria sexistaren kontrako plataforma horretan parte hartzen dugu hainbat eragile, baita ere beste emakume batzuk modu pertsonal batean, gehienak kasu horretan abokatuak dira, baina sindikatuak, talde feministak, eta horre egoten gara plataforma horretan. Ja, aspaldin, duela 10 urte baino gehiago, Gora Iruñarekin hasi ginen lanean eraso sexisten kontrako protokolo batean. Hasiera batean bakarrik gure espazioetan edo herri espazioetan erabiltzen zena edo martxan jartzen zena, eta ikusten genuen behar bat zegoela nolabait instituzioarekin lan egiteko nolabait protokolo hori eta kanpaina horiek edatzeko hiritarren artean, eta horrela hasi ginen 2014ko San Ferminak eta gero udalekin lanean. Hasierako momentu batean sortu zen taldea udal emakume kontseiluaren aginduz San Ferminak berdintasunean taldea deitu zen, eta horrela talde horren izenean egon gara lanean, hor plataforma zegoen, baita ere parte hartzen zuten beste talde feminista batzuk, Urbanas, Lunes Lila, eta horretatik aparte instituzioa bera, teknikarien bidez, batetik berdintasun teknikariak, baita ere segurtasuneko teknikariek, samekoek, horri bitze ginela nolabait, eskutiz, bai instituzioa eta baita talde feministak. Egia da, pandemia bukatu ostean, pandemia baino konfinamendua bukatu ostean, ikusi genuen mugimendu feministak aurreratzen zuen bezala, konfinamendua bukatzean egongo zirela eraso eta indarkeri sexistaren gorakada bat, horrela gertatu zen, eta erabaki genuen talde hori, San Ferminak berdintasun talde horrek nolabait transformatzea eta talde iraunkor bat izatea, eta indarkeria sexista lan egitea urte guztian zehar eta esparru zabalago batean eta ez bakarrik jaieremuan. Eta hain zuzen ere, orai gertatu dena da, erabaki duzuela aholkularitza talde honetan momentuan behinik behin ez jarraitzea, ez? Erraten duzuenez, udalak nolabaiteko adostasuna hautsi duela? Hori da, gu erabaki duguna printzipioz izan da bilera konkretu batean maitik altzatzea, gurekin batera altzatu ziren ere Peinetako talde feminista, eta bai, printzipioz eta horrela izan da orain arte, baina gogoratu behar dugu askotan, nik uste dut nahitaz interes ezberdinengatik hasten zaiela batzuei, baina talde hau etzen sortu aldaketaren gobernuarekin. Sortu zen UPN eta Enrique Maia alkatea zenean, esan nahi dut. Haustura hori ez da eman aurreko gobernuarekin, baizik eta atzetik datorren zerbait, eta lan egin dugu, deserosotasunean, baina lan egin dugu ere lehengo UPN-erekin, eta gertatu izan dena da, aurten ezinezkoa izan dela lan hori aurrera ateratzea. Ez dugu izan formarik lan hori egiteko, eta horretaz gain, nahiz eta salpenak eskatu, nahiz eta eskaerak egin udalari, azkenengo momentuan, modu bakar batean, udalak aurkeztu du gurekin kontrastatu gabeko kanpaina bat, eta horretaz gain, momentu horretan, talde horretan ere planteatu zuten protokoloa apurtzea eta aldatzea. Beraz, badira nolabait ere bigako, ez? Haiek egin dutela modu alde bakar batean, ez? Unilateral batean erabaki nola izango den, eta hor bi kontu. Batetik protokoloa, ez? Hau da, ezagik protestak egiteko modua, manifak eta
hori ez dakit mugatu dute edo, eta bertzetik kanpaina, ez? Haiek abiatu dute, haien modura edo zuekin kontsultatu gabe. Hori da, gu normalean, kanpaina behin eginda, normalean egiten duguna urrengo kurtsoan, urrengo urterako, badaude gauza batzuk agian funtzionatu ez dutenak, beste gauzak ikusten dugu beharren konkretu bat zegoela, eta aldaketak egiten dira urtetik urtera, baina beti ere lehenengo talde horretan landuz, udalari proposatuz eta hortik ateatzen dena emakumeen udal kontseiura doa eta horrek nolabait baieztatzen du erabaki hori. Esan dut ez dela alkateak esan du azkenengo elkarrizketeten batean hau badela gu nahi dugulako egin, ez da gu nahi duguna. Guk lan egitera goaz eta gure denbora galtzen dugu ere, ez? Astero eta hilabetero horretan lan egiteko eta lan egiteko gaude talde horretan, ez? Ez dugu nahi inolako protagonismorik, hori oso argi daukagu, baina ezinezkoa izan da lan hori, ez? Ez dugu proposamenak egin ziren, proposamen zehatzak egin ziren eskakizunak talde horretatik, plataformak egin zituen instantzia bidez ja oso agerian zegoelako udalaren aldetik, ez zegoelako inolako interesik, eta azkenengo momentuan gezurrekin gainera aurkeztu ziguten haiek erabakitako kanpaina bat. Eta horretaz aparte, protokolaren kontua. Ez da egia guk ez dugula onartzen protokoloetan aldatzerik, are gehiago, 2 protokolo izan ditugu. Eta azkenengoa da 2017koa, eta aldatu egin lan handia egiten, kurtso guztian zehar lanean protokolo horretan, eztabaida handiekin, ez da erresa ere mugimendu feministarentzat instituzioarekin lan egitea, eta haientzat ere ez da erresa gurekin lan egitea, eta guk hori beti oso argi izan dugu, ez? Baina, badaukagu edo izan beharko genuke helburu amankomun bat, eta horregatik, batzutan ere, batzuk utzi behar dute gauza batzuk, eta bestea, ez? Eta kasuetan, proposatzen zuenan udalak bazen, protokolak 3 eszenatoki ezberri markatzen ditu, batetik intentsitate bajuko eraso sexistak, intentsitate altukoak eta hilketak. Hilketaren kasuan, horrela adostu zen 2017an, guk onartzen genuen udala izan behar zela kontzentrazioa deitzen zuena, mobilizazioa egiten zuena, nahiko eszenatoki gogorra zelako baina ez horren ez ohikoa, Iruñan izan dugu hilketa bat San Ferminetan, horrela fasena, ez dela horren arraroa ere ez, zoritzarrez, baina beste 2 kasuetan mugimendu feministari zegokion deialdia egitea eta udalak deialdi hori babestea eta hiritarrak animatzea parte hartzera. Eta horrek nahi zuten aldatu inorekin kontzentzuatu gabe, baina ez zuten planteatzen eztabaidatzeko, zen proposamena eta hau egin nahi dugu. Eta proposamena iratxe barkatu nola zen, zer aldatzen zuten? Proposamena zen intentsitate altuko erasoetan, hau da normalen mugimendu feminista kalera ateratzen den eraso horietan, kasu horietan udala izango zela mobilizazioa kudeatuko zuena. Noiz, nola eta non. Gure udalak eta gure alkateak erreferente feminista bat balitz, agian ez genuke horren beste kezka izango. Arazoa da ikusi dugula zen izan da Navarra Sumaren jokabidea udala berreskuratu zuenetik. Hori jakinda, gure susmoa bada horrela izan da 2022ko San Fermin hauetan ez dela erasorik egongo. Beraz ez da egongo ateatzeko beharrik, ez? Hori da, horregatik guk ez dugu nahi haiek erabakitzea noiz eta nola mobilizatzen garen hiritarrok, ez? Idatxe hain zuzen ere, kezka horren jatorrietako bat, udal honekiko izan da, Edurne Elioren deklarazio batzuk, ez? Erraten zuena nola baitere, ez dakitala den, baina erasoa gehiegi salatzak edo hiriaren irudia zikintzen alzuena.
bai, diskurtso hori mantendu dute hasieratik, ja oposizioan zeudenean horrela esaten zuten. Gu beti esan dugu, gaina ez zaia Iruñaren irudia ez du zikintzen, guztiz kontrakoa, Iruña eredu izan da, ez bakarrik estatu mailan, internazionalki ere, gu plataforma bezala eta talde horren kideak bezala, deitu gaituzte hainbat udaletik, baita ere Hego Amerikatik, esan nahi dut, erreferenteak izan garela, eta ez dugu ulertzen zergaitik nahi duten hori nolabait ezabatzea. Guk ulertzen dugu udal batentzako gogorra dela ere medioetan agertzea arrazoi hauengatik, baina gure ustetan askoz gogorragoa da gauza hauek gertatzea, eta ez alatzea, iskutatzea, lehen egiten zen bezala, hemen ez zela ezer gertatzen, kasu isolatuak zirela eta ez zegoela erasorik. Ari gara ikusten nola beste herri askotan, pasan astean Bizkaialdean Ortueako jaiak bertan bera geratu ziren eraso batek izan, beste herrietan, beste inguruetan aurrera doaz erantzunekin, eta hemen aldrebez nahi dugu atzera jotea, eta guk uste dugu hori onartezina dela. Eta zuk diozunaren aurrean, udalak adibidez zer ari du erantzuten, zer dio? Bueno, denetarik entzun diogu. Hasiera batean, gezurra baino ez dute esan, aurkeztu zuten kanpaina esaten dute 2020 San Ferminetako prestatuta zegoen kanpaina zela, hori gezurra da. Esan dezakegu, lasai, ze kanpaina hori talde iraunkor horretan landu zen, eta gainera oso erresa da hori konprobatzea, ze gurean dago, eta kanpaina hori agertu zen 2021ko otsailean. San Ferminetatik nahiko urrun, 2020an ez zen egon kanpainarik, ez da intentziorik udalaren partetik kanpaina hori egiteko. Eta orain esaten ari direna, bada hori ez, nahi dugun bakarra dela protagonismoa, gure nahia egitea inorekin kontatu gabe, eta da guztiz kontratua gertatzen ari dena. Guk uste gaina horretan gu ez gara sartuko, erantzute horretara, gu esan dugu esan behar genuena, eta gainera mugimendu feministak orokorrean, baina gure plataformak hori moduia konkretuan daukan ibilbedearekin soberan demostratu dugu gure konpromezua eta gure seriotasuna gauza hauek lantzen, ez? Orain aurrera begira, Iratxe, ze aukera daude, erran nahi dut, udalak erabaki hau hartu du eta ez dago deus egiterik, edo badago, ez dakit, non aldatu hor edo, non eragin? Guri gustatuko litzaiguke ez beste planteamendu bat egitea eta atzera botatzea. Denboregatik uste dugu ezinezkoa dela, gure eskarmentua aurreko urteetan maiatzaren bukaeran dana prest dago, eta dana prest dagoenean esaten duanean ez da badakigula zenbat pin edo ze ordutegi izango duen informazio puntua, ez da dana dago udalean, materialak badaude, momentu honetan ez dakigu zer dagoen, baina printzipioz egon behar zena ez dago. Orduan guk uste dugu oso zaila dela atzera botatzea, momentuz gaur arratzaldean badugu emakumeen udal kontseilua, ez dakigu hortik zer ateako den. Espero dugu ateratzea berriz aurrekoetan egin den bezala, ez? Nolabait babes bat egotea talde horri, eta gero ez dakit oposizioaren eskueren ikuste dut badagoela zer esaterik edo zerbait, ez? Baina egia da eta gainera ikusi ditugun adierazpenekin zaila dela udalak atzera botatzea. Guk esan behar dugu beste aldetik ere lasai gaudela, zentzu batean ze Iruñan egin den lana hor dago, eta hori ez da horren erreza nolabait ez atzera botatzea. Nik uste dute iruñarrok oso konprometituak daudela eraso sexisten kontra, eta zerbait gertatzekotan erasoi erantzungo zaie behar den bezala, eta horretan lasai gaude, herri mugimendua ere babesa badugu, peinen babesa, alde horretatik
lasai gaude, baina pena bat da, ez? Orain arte udal estrategia izan da, eta hori alde batera ustea, ez dugu lertzen egia izan da. Iratxe, hemen zaudela, baliatuko dugu ere, San Ferminetaz hain zuzen ere, egoera larri horietaz zerbait errateko. San Ferminetan aipatu duzue, erasoen tasa igo dela azken urteetan. Hor beti sortzen da zalantza, ez? Zer da, erasoak areagotu direla edo gehiago salatzen dela, hori, batzutan zaila da jakit, ez? Bai, guk esan genuena izan zen, aurten eraso sexualak gehitu direla, ustean zehar. San Ferminetan, egia da, azken urteetan, salaketak igo direla. Salaketak igotzea ez du esan nahi, erasoak igotzen direla. Gertatzen zena, batez ere, eta horregatik argi dago eta horrek erakusten du egin den lana baliogarria dela, ez? Lehen, intentsitate basuko erasoak ez ziren salatzen. Ulertzen genuelako nolabait jaiaren partea zirela, ez? Normalizatua. Normalizatutak zeuden, inork ez zuen gure hasierako lanak izan ziren batez ere jendeak identifikatzea zer zen eraso sexista bat. Ze askotan, normalizatzen ziren, eta jendea muskorra dago, ez zer, nolabait hori normalizazio horretan sartzen ziren. Orain ja hori ez da gertatzen, ez? Udalak ematen dituenean datuak, batzuna harritzen gara, ez? Egon dira, ez dakitzen bat atziloketa edo salaketa, ez dakin hori, ipurdia ikutu diotelako hori, duela 10 urte pentsasina zen. Ez horretan, aurrera egin dugu, ez jendeak identifikatzen dituela zer den erasoa eta emakumeok badugula askatasuna ere, izan behar dugula, libre ibitzeko gure kaletetik eta gure jaietan. Igotze hori nik uste dut batez ere dela salaketen igotzea egon dela eta nolabait babesa sentitzen dutelako ere emakumeok, sentitzen dugulako gizartea eta instituzioaren aldetik salaketa hori egiterakoan, ez eta salaketaren momentua oso gogorra izan. Iratxe, nola izaten dira, ez dakit, halako egoera tipikoak erasoei dagokionez emakume bat zarrenez gero, ateratzen zara San Ferminetan eta ez dakit, ze gauzekin aurkitzen altzara? Nik uste dut ohikoenak badirela intentsitate basuko erasoak. Horiek edozein emakumeek bizi izan ditugu eta hori horrela da. Eta hori da gehien egoten dena, ez? Batzuk uste dute ligatzen ari direla, baina ari dira erasotzen, eta horregatik horren garrantzitsua da identifikazio horiek. Eta gero intentsitateko altuko erasoak ere egoten dira, bat egotearekin gehiegi dira, eta horiek dira agian jendearengan haserre gehiago sorterazten duena, ez? Gogorra hauek direlako, eta horiek dira batez ere mobilizazioen bidez salatzen direnak. Baina, guztiok bizi izan ditugula, ez? Hori guk esaten duguna babose hori edo nahi ez duzunean horre txapa sartzen egoten diren horiek eta halako erasoak ere hori dira ohikoenak, gertatzen diren ohikoenak, baina ez bakarrik eta gero ere beste gu askotan indarkeriaren inguruan ari garenean beti insistitzen dugu askotan desmitifikazioa izan behar dugula, ez? Erasoen desmitifikazioa egon behar dela. Batzutan uste dugu eraso bat izan behar dela edo izaten dela ez ezagun baten aldetik leku ilun batean eta espero ez duzunean. Erasoak gehienetan eta hor daude datuak, 80% baino gehiago izaten dira ezagutzen ditugun pertsonen partetik, askotan senideak, oso espero ez duzun horren partetik etortzen dela erasoa eta horrek ere eragiten du salaketan, askotan asko zailagoa da zure laguna, oso kuadriako bat salatzea, ez ezagun bat salatzea baino eta gainera. Inkluso identifikatzea, zaren batzutan muga erten duzu, non dago konfiantza, non dago... Identifikatzea eta gero ere emakumeongan jartzen duten lupa hori, ez? Agian zure errua izan da, agian zu ari zinen hor
ez? Nolabait aukera ematen hori gertatzeko. Provokatzen, ez? Hori da, bai, eta askotan modu adostu batean hasten diren erlazioak eta punturen batean, hori San Fermitan ere askotan ikusi dugu eta horiek bai direla oso zailak ez aldatzeko orduan batez ere ditugun aurreritziengatik, ez? Momentu batean nahi duzu erlazio hori gelditzea eta ez da gelditzen, ez? Hori ere askotan gertatzen da jaietako testuinguru horretan. Azkeneko galdera bat eginen dizut, ni hirugarren pertsona bat baldin banaiz, edo erasoa jasotzen duen pertsona bat, emakumeen kasuan zentzu gehiago du. Zer egiten dut? Nola ze pauso eman behar ditut, identifikatzen badut, edo niri gertatu bazait eraso bat? Gogorra askotan ere baitu zalantzak, ez? Gogorra egiten zaigu ere askotan esatea salaketa egin behar da, eta nik uste dut zerbait baldin badaukagu Iruñan zehazk eta Nafarroan orokorrean zerbitzu asistentzialak deitzen ditugunak oso ongi lan egiten dutela eta askotan salaketa poliziala alde batera utzita beste asistentziala diren horiek, psikologoak, sameko abokatuak egiten duten lana ikaragarria da, baita ere langile sozial, nahi dute hor badagoela oso sare potentea, mugimendu feministaren aldetik ere oso sare potentea dagoela eta ara jotzea, ez? Batez ere ulertzeko gertatu zaizuna eta hori askotan komunikabideetik ez dela gehiegi lantzen, gertatu zaizun zerbait dela. Zu ez zara hori, askotan ez, rebiktimizazio horretan gehiegi sartzen gara eta badirudi eraso bat jasan daia zure bizitza guztia biktima bezala ibiliko zarela, ez? Eta hori ez da egia, guk ikusi ditugu hainbat emakume eta hori ez da egia. Zure bizitza, gure bizitzak, emakumeen bizitzak gauza asko dira eta hori da momentu puntual batean gertatu zaizun zerbait, baina ez da zure bizitza, ez? Eta ez bazaizu zuri gertatzen, hor protokoloak ere markatzen digu eta sorionez bai peinak eta bai herri mugimenduan lan egiten dutenek badute protokolo horren berri, ikusten baduzu eraso bat lehenengoa eta hori askotan batez ere gizonezkoei hasten zaie emakumearen gana jotzea da, ez? Galdetzea ongi dagoen eta laguntza behar duen, ze askotan hori alde batera uzten da eta badoazte erasotzailearen gana, ez? Eta garrantzia duena eta inportatzen duena erasotua izan den emakumea da, ez? Laguntzea eta ze beharrak dituen ere entzutea eta ulertzea. Eta batez ere, ez ikusten oso garrantzitsua dela, aurreiritzi horiek alde batera uztea. Azkeneko galdera bat iratxe eginen dizut, San Ferminak ez dire, herri bateko bestak bezalako zerbait, ez? Ez dire, egunero ikuste ditugun bestak, munduko besta hundienetako bat. San Ferminak, ez dakit, berezitasunen bat du, zerbait identifikatzen duzu, ez dakit adibidez, mundu guztiko jendea etortzen da, horrek protokoloetan eta zailtasunak ekartzen ditu adibidez? Zailtasunak hainbeste jende egotea da, esan dute, eta jaia ez dela etentzen, ez? 2014an agertu zirenean udaletxeko irudi horiek, horre erasoak gertatzen zirela udalean, batzutan gara gu ohitutak ginen horretara nolabait, edo baina karo, jendeak ulertzen ez zuena zen hor ari zirela emakumeak erasotzen goizeko 12etan Kriston eguzkiarekin udal plazan. Hori oso gogorra da, pentsatzen baduzu, ateratzen baduzu testuinguru horretatik, orduan dituzen zailtasunak da jende asko dagoela. Askotan, ohitura daukagu kanpokoei errua botatzea, eta nik hori planteatzen didatenean edozein erasotan, baina San Fermietan adibidez, batzuan frantsesak, australianoak, bere garai ezak izera, ojala. Jakingo bagenu erasotzaileak ez daki ze herrikoak diren, erraz izango genuke erasoen kontra asko zerrezago, hori ekiditzeko. Erasotzaileak amankomunean daukaten gauza bakarra gizonezkoak direla da.
Eta hori da ikasi behar duguna, ez? Beste guztia, izan daitezke Iruñekoak baita ere, izan ditugu, esan nahi dute, ez dagoela. Azken finean, patriarkatua da, ez dago beste asalpenik, ez? Nola sozializatzen garen eta zergaitik gizon batzuk uste dute eskubide hori dutela, ez? Askotan ere jartzen ziguten edo aitzakia, erabiltzen den aitzakia da, Sanfermina direla, oso jai handia dela, eta, klaro, jendea moskor dagoela, ez dakiz ze kontsumoak egiten dituztela, ez dakiz eta nik beti gustatzen dut goratzea, Pilar Maiok udaleko teknikariak beti esaten zuela, kontsumoak dituzte, jendea ez beste giro batean dago, baina, ez dituzte joieriak atrakatzen, ez? Erazatzen dituzte emakumeak. Hor badago testuinguru bat, asalpena, eta asalpena da heteropatriarkatua, eta hori oso argi dago. Hortxean hemen utziko dugu Iratxe Alvarez erran bezala indarkeria sexistaren aurkako plataformako kidea, udalarekin izandako, hartu eman horietan gatazka horiek, hala ere, mugimendu feminista hor egongo da, Sanferminetan, ez da Iratxe? Horrela da. Hemen txen utziko dugu, mila esker handitz gurean egoteagatik. Eta guazen Iruñeko udaleko albisteekin. Iruñeak 5 milioi euro baino gehiago inbertituko ditu Sanferminen inguruan eskaintza turistiko iraunkurra sortzeko. Udalak eta Nafarroako gobernuak hitzarmena sinatu dute plan hori gauzatzeko. Eta horrek ere eragina du Iruñeko ekoturismoan eta negozio turismoan. Bertzalde Ziudadelako labean, ekainaren 26ra arte egonen da mater, ama, materia eta hermetismo kontzeptuak jorratzen dituen instalazioa. Juan Aizpitartek egin du, hainbat diziplinetan prozesu artistikoari buruz gogoeta egiten duen egile polifazetikoak. Baita ere, Juan Belzunegi margolari nafarrak kolorean eta bere pintzelkadan sortzen dituen formak iradokitzen dituen erakusketa proposatu du. Ziudadelako bolborategian ikus daiteke erakusketa ekainaren 26ra arte. Eta alkatea eta gizarte zerbitzuetako zinegotzia Deportes Sin Barreras Fundazioko presidente nazionalarekin bildu dira. Erakunde honek voluntariotzan oinarritutako proiektu batzuk aurkeztu dizkie udal ordezkarie. Eta beste berri batean, udalak eta Iruñean kultur aniztasunaren inguruan lan egiten duten elkarteek jai topaketa bat proposatu diete herritarrei larunbat honetan, erraldoien patioan. Elkarrizketa eta garapenerako kultur aniztasunaren eguna ospatzeko udalak Pamplona Polita Kosmopolita kanpaina jarri du martxan. Udalak baitere ijito komunitatearekin esku hartze sozialean espezializatzeko diplomako edo DEU-ko ikasle eta irakasleei harrera egin die. Egun hauetan prestakuntza honen bigarren topaketa presentziala egiten da Iruñean eta ikastaroren amaiera gisa balioko dute topaketa horiek. Yo no tengo nada más que decir, ¿no? ¿Listo? Hauxen dena gaurkoz astelen honetan magazinean, espero dugu bihar ere hor egonen zaretela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.